Dokumentuetan hiru era desberdinetan editatu ahal dugu. Goian, goiko barran edo, agertzen da arkatz bat, eta hor aukeratu ahal dugu nola editatu. Nik badaukat orain bi kontu zabalik, dokumentu berdina bietan partekatuta, eta ikusiko dugu zer gertatzen den edizio modu bakotxean. Lehenengoa normalena da editatzeko modua. Gero, badaukagu iradokizunak egiteko eta ikusteko bakarrik. Editatzeko moduan nagoenean, dokumentu batean idazten dudana, beste dokumentuan ere idazten da. Horretan ez daukagu arazorik. Gogoratu Google Drive eta Google Suite azken finean, eginda zegoela enpresetarako hasiera batean, eta lan egiteko taldeka edo talde batek lan egiteko dokumentu berean. Orduan, edizio modu honetan, batek idazten duena bestean ere idazten da, eta orduan aurrera egiten da dokumentuarekin. Ikusiko dugu iradokizunak moduan. Iradokizunak moduan idazten duanean, zabaltzen da laukitxo edo berde bat. Beste aldean ikusten da bestera batean. Ikusten da gorriz. Zer gertatzen da hemen? Honetan, zabaltzerakoan edo idazterakoan, zabaldu eginda iruzkin bat. Eta orduan, badagoia eginda iruzkin bat. Bestean ere iruzkina zabaldu eginda. Zer egin nahi dut proposamen bat, besteari egin nahi diot proposamen bat, zeo zer aldatzeko. Eta zeo zer egiteko berria dokumentuan. Orain arte bakarrik da proposamen bat. Besteak onartu behar du proposamen hori, eta orduan ja finko gelditzen da bi dokumentuetan egin dudana. Hau erabiliko dugu guk normalean, behar bada ikasleekin lan egiteko. Ikasleen lanak zuzentzeko, eta bar. Hirugarren edizio moduan, da ikusi, eta ikusi moduan baldimanago, ezin dut, ez da idatzi, ezin dut, ez ere egin. Bakarrik dokumentua ikusi.